behatzi senide izan geha. Zazpi mutu hil eta binezka. Eta dano geha, ayuntamentu jaioa. Eta zen gozo zegoen, baina ayuntamentu nola leke. Bueno, ayuntamentu, kusten duzu, zea etxea hundia dan. Hainpila zen zuen beretako, ose ayuntundako, aurrek aldea bakarri. Eta bestea, atzeko partea, lehenengo bizun, hori ikin zuen, subastan atatzen zuen. Beste aldetik, bigarren zea bentanea da. Hano ikizuen guraso, kabitazioa. Zako horri zen Ferraria, garai baten, Ola, Olen etxea horreti da, Olen, Ola etxe. Ola gizuna, Ola etxe gizu zen. Bai. Zako horri zen, Miguel López de Legazpin familikoa. Hori. Zuek errentero zineten hori. Errenterok. Eta 1925-on, indako eskritura dari. Orduan, gainea... Eta etxe eta etxe jaun erosi zuen. Bai. Hori, erosi zuen. Eta orduan nintzen ba obra dana berez konponduta zean. Hau, estazio principal bat zen, gari baten, eh? Bi guardago baten ziren. Guardago jazten ikritza ziren. Trenak azo bide egin behar ziren nahi. Gora lozatorren, direto gari bat zen libre. Zateo junen bat zen nahi dekan. Gehatzen bat zen abiatu duteko. Eta hori dute zen ari itxite beti zabalduta. Eren zehat, eren ordu duko zituen, eta aita zen nahi behar, hori zezoken. Eta jefi eran responsablei. Baina jefeak pereak itxezitun bakarrik, barrukua eta diretua, eta kanpokua. Hata, biletek eba, jefeak bat ez zitun guardaujak ez zituen ematen. Argie nire gazte-gaztetan ez zen, ba nik eukonitxun amar bat urte bai, argi izateako. Petroliozko lago kandil txiki batzuk izatez ziren, eta egur bat izatez zen, hola egote zen, da hanpintzu zen. Ondo, kustu gendun denak, eta jo kandelea, eta gero akordatzen nire karburue, hola iseite egote zen karburu bat, hola ko txispa bat egote zen, honekin ikusi izin da, eta orduan, ondo jenun josten da nahi gendun. Eskolako rekuerdoa, behatzeko beharrak hartzen ginutzela. Hori jazizuen? Maestria zakarra, hola okertxiki bat eo zehoz egiten badan duen, hola esku jarrita baino jo, jo, nola jo? Liburua enduken los hombres más importantes de Gipuzkoa, ze disparat. Tek esate denuntzen hor. Los hombres más importantes de Gipuzkoa. Eta hori kantauz, eh? Los hombres más importantes de Gipuzkoa han sido el gran patriarca San Ignacio, fundador de la insignia. Se disparate, que esate denuntzen. Zegello, a fundador de la insignia compañía de Jesús, que produjo tantos daños. Baina disparate. Oin pensatzen jarri. Bueno, ni beti eukide gaina oitxura hundia eiteko eskulanak, eta nik eskolan egindako zeho zer ez dakit ez zegoen hundio gure txean. Gero nahi bialtzen zean ama gero berriro bordatzea ikastea. Nahi erakusten txiki-txikitatik nigu naiz, beti persona helduakin gauza horiek ikastea, porque juten itzenen sukaldaritza ikastea denak zin persona helduak. Ba, lehazpin pasteleri ez eukenak, ematen zon, Jonita izena zonak, eta anibili ginen, neskam ordoa gainean. Ba, arrozko letxe ere bai, zela egiten den, porru patatak ipintzen ere bai, erakutsi zion, eta piparrak eta tomatea eta zela ipini behar dien ere bai, eta guri orduan erakutsi zion,
piparra eta tomatea igatzik ez zatela bota beharretiak on. Bestela daukiela azideza, eta kalte egin dola, eta kukoina beti gala egin dugu. Lantu behar esaten gendun, ba... Ne da ingo gugun, etzan aukera hundik, umetan ne txikisiok eta geixio ziren, da hemen ondako txontan makeina ataldiz, itxuloan esaten gendun guk, genaren aurretik, ibiltzeko, makeina ataldiz ibili nintzen horre itxuloan, Juntza baten, otubren, amak oin bakin, larreak humberra izi, humia zaitzia. Eta indazokien larreako handrek eta gure amak tratue goizuten eskola bialdu ni. Esnei partitxu ze, eh? Larreako esnei partitxu eta gero eskola jun. Eta eskolatik beti behandu bialtzen nindun. Zazpi urtekin, zeinko noma, zazpi urte febrero nein. Eta urren gotuberen bialdu nindu nizu. Ara, larrea, eh? Eta... Zatzi urtekin izne partitxu behar. Ni tia nagoenan apaitzekin. Tia ez ezi, hiltzen, anai aiken arreba bat. Eta ara bealdu nintzen aitek. Amaika urte, eukon nintzen, segurazko. Ni nehar bat egin ez nintzen, bakarri, tia, ez nuen, zauturi, tia. San Juanetan da juten ziren, da apaiz ere baita, baina, puh, eta... Zeitzen arrastuik ez? Ez, ba, nire nagin, tia, izena, tia esaten ziren beste eta nik tia, baina, nire nuen, zautzen zertago egu, esate bat egu, nehar bat egin. Ez ez altzen hemen eskondu ezkeo. Geroztik. Geroztik. Hemen pasatzen zen, lehenengo letxeroa geureko inadoa zen. Deura seguran, parientez ezkinaik, eta prozesio ziela santu unen, famatu izaten zen. Jundie, eta obran eren pariente hori, deura ikusten nahi dela balkoita guztiroi, eta sako balik zen gizan hori. Ez nire zeuen zeinik emanik iztazen duken, zeiteko zen duken ez nire. Eta nire gizonak esan zen, guk hortako automulia behain duken. Eta gizonak esan zen, geurekin abiatzen ga? Geurekin bakarrik, eh? Nahi donak etorri eta nahi iztonak ez. Eta abiatu ginen geurez nekin, eta suerta hundu izan genuen. Etzion zen aurreapenek eta bueno, ardi zaitu zelaietan, da jatxi, eta iluntzan da goizen da jatxi, eta gero bueno, arkumak eta ere saltzen ziren, pixka eta azitzen zirenen, da lehen zumarran igandetan egin zen, arten, gerra baino lehen hau eta gero hori, bai gero hori arten bastante urten segizuen, baino onuzkio ez da izen bai urte izango dien, igual izango dien berroi bat urtero, zumarran igandetako azoka larun batea aldau zuela. Lehen igandetan egin zen da jaietan, bai igandetan jaien, ba, aston, ero, arkuma, iru, lau, arkuma, ero, azita baldin bazaren, ba, azoka eman da, ane baita bestela karnizeroak eta hola. Batzuk papeleran, beste peineterin eta bastante neska sartu ginen orduan, eh? Oin uruela da ontokintzan peineterie. Oin ez etortzen ginen brinkolati, lan haitia. Ordu bete, eta edurre bat zeon, da eurie bat zeon. Oin ez, goizeko zortziretako etortzen ginen honea. Buna, nanda zai, nandu egin hiltzeko. Tornu itzen. Hemen bazian, bi lagun neriak, hemen mandazei zahaltzenak edek, nahi lagun horrek esaten ziren, hi, guk bat falta iota etorri guena, zein berlegu utzaman. Utzaman alde egon dipuzkun, ondo ibiltzen dek hori, tabernatan bazkaldu eta lasa ibiltzen egin dut. Hala, torren, ja,
Torrizko baizo, bintxe bolteka eta. Bueno, lehenbiziko etorri brinko lehen zen, jo gero lanen deskarga hasi nintzen mandu egin. Gustau egin zitzen, hori mandu egin zitzen. Ba, ikitzak prozesu luzea dugu. Negun, oste egiztakuen garaien, arbolak, bota, basoan. Gero txikitu inbertsatzen, ba, egurre bola metro bete ingurune omoztu, gero pilau, eta txikitu hon gero bitu, eta pilau, gestu txulu hain, bolako plaza bat ez da, eta han txendurrak egin, erdin olako tximini mugu bat atzikon, o ueko utzi, eta egurre bueltan, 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 bueltan. Behiei bedar puskat ekarri beharko diek goiti bera. Amak esan zion semei, eta juntzan, da zitsatxurre, akizu. Asi mentzan, bedarrai botatzeko eta gizon batek, no me hagas, oztak izkura zerdela, zerdeldunek izango zen gilok eta hola. Itortzen zin gure etxea, da. Ni esan zon, eskapada darraren egin zola, da deskuidun sartu balio, beak ebai hartuko zola, bestela behai eman ziola susto darra baino. Gerrika, abioia ni bombardio lau ordu initun, lau ordu, eta antzion feri easalde hartan, feri ez zion da, babarrunak eta saltzen danak, eta etorri ziren, etorri ziren, eskuadrilak, hiru eskuadrila etorri ziren batea. Hiru eskuadrila, hirukok, eskuadrila batzen hirukoa. Atzea hodei bestia eta atzea hodei bestia. Hora ziren lagur duen. Tan bota eta bota eta bota eta bota. Jaien baten, sekulako tiroteoa. Eta gagoa, eta haitxek, argik ezkio piztu. Argik ezken duken, petrolioa okein. Eta argik ezkio piztu, txarra data, ez piztu argik. Eta tiroteoa bai. Jaioiz, eta badi jotze, mezeta nire laune. Eta bengoleatik gora behotxon, zan, bengole aldea, jamaten zuen, esnea gure aizpak. Eta badi jo, esne hori hartuta, ahalau da kamin eskina, fraidaneko zubi esatek nion, zubi ahalako motorre ahalau da, ikusi duk izuna lurren, tiro zilda. Atzea bere esneek hartu eta etxea. Iluntza batean esan zuen, bena, bagatu behera, trenean hon behar dugu, adios, gerra guatek. Iluntza gero esatu guntzen trenean, tren, estelian odon ferrokarri dezen, ondia ez dago, baina ferrokarri dezen odon, bia ez tetxea, esaten zeiko na. Eta uretozen zen, zerea, Donostian jontotzen zen nue, zereate. Da, sazunien trenen da, bagatzen Donostia zake bat zeren ba, eta sazunien trenen da, bagatzen da, bagatzen da, kauen, da, tokotot, trekaskar rautan, da, nua gino zen entzion antzik batean, da, Donostia batek antzen mantzuen guztaldea, jo, galdezen zen batean nago orduan, da, fuh, Donostia aldea guatzek, Itzo guidoik, baitxe, zaizzer da. Horek, iazte baitxe. Hori ungaregia. Miko, gure poza. Orduan estraperla ere hongo zan? Estraperla, hoxe ez egola, baina zein ez egon dirue. Gure esan zen baino gozea. Gu gordun, arrautza bat, etxe jatzen zen, aite bakarri. Osoa, ogi bat zen,
Ogi bai. Ni agora se dizen urte baten eta zuen ogi bat ladrillo ematen zuen. Kolore iguala. Ai jo, medio que te ajustes bien dan la puqueta. Ahí den. Cero de celular, ladrillo masea o tai. Kolore igual iguala, ladrillo kolorea. Garai hartan ziren ezautu non. Olako ogi batzuk ziren eta izan bastuen oso gorrak. Eta mutil horren nola esan zuen, hau, ogi hau, Mendibildo izan apuntarek, han Mendibildo goiko guenan botako alitz, geho bera llanoa da, zorue. Zoru aliautako gane arte nilitzeke puskatuko. Buelta gatorri garzon, nola borobil ezan, da. Zeon aldapekin da, karrik zuen velozidadekin, bera jotako gane, etzala puskauko zen, nola esan zen. Akorratzen naiz, gu ia eskola, ba, ez dakit, ba, zortzi, zazpi zortzi urte eta laun batzu, ba, diru gehiago gizaten dieleko guztietan, eta batek mandarinea jaten zikoan, eta gure enbidie, guk mandarinaik ez. Guk ez kendun jaten mandarinaik eta hola eta haren usaiekin, amorratzen ura jateko. Atxalden, ama juntzan unbaikia eta etorri zanen taloekin harrapau endutzen abai amak. Nubai merindatzeko oheuko gendun da beste zerretzan leongo, sekula ezkendu nengo, baina ordu mitze taloekin harrapa gendutzen amak. Hori... Da, zesantzen zuen. Zesango zuen, beha jaun daizuela, haindu ban izu etzen duen nengo da. Ola etxeko bigarren alaba, Martina nere amona. Ezkundu zan, zehamako batekin. Gizon bat, ni akortzen ez dut, jo, ni hola xede jatzen genio, impresionante. Ni tripa ni nada, alto. Elegantia. Y con unas espaldas que pa qué. Que cuando se vestía los domingos, besa nos ira juteko. Afeita ondo, akortzen ez un día ikusten nau. Eta ja, un horiz, respeto bat bazon, bueno. Afeita o, trajea jantzi. O sea, bere bizi guztin, zeremonitako, eskondu zan trajea. Gero bat zeuzken gehiago erropak, eh? Baina, mesan ausita juteko eta azul marino. Hemen pañuelo azala. To elegante. El Antonio. Orduan, apaitza bildura bat zuen orduan, eh? Niak horretzen ez. Arrolan ehatxegoz atxa zara eta biak. Ata horra nahi nien, da apaisa soalien jaio zen gara, eta sopin hondi ja. Tarra behin da txahol, da usoguan, da behin da otako soaren atorri zen, da. Dola apaiso etorri eta kontu gonta gotzen, da, bueno, ba nua eta zion itxutera zion, ora lan gabeztela baino gutxi biltzen dela gola zakin zita, eurak edo itxita. Persona presentzeko maila zen jarrita, alde bendien, eldurekoekin maila paetan iotxua. Hadi pasta da san, da ni ber hasan. E. Orti e sorti e, zemendo skella ke da tal kana sesa ni va paisei. No lo belar do mencien. I e santia sulo. Achak satia, ni se no i va orti e or be kona kona ja hasta vitzen semana a euro te gal pasta da. I orti e, emen emen malla batego. Bueno, a pais va di sesa dio, no lo belar do mencien gol do rigori. Oso gogoen genia. Ni akortzen ez gu Elizondo bizi ginela, banik zortzi urte duko nituen, etortzen ziren baserritarrak mesata, zehatik jakine, orduan entierron batea ez pasan, ez zeukin beste irtera baserritako jende, etortzen ziren mesata, ordu erdi horreti, ordu ebaino, seitarritan zan mesea. Etortzen ziren da irten dakon, juten ziren guetxea, eta etatzen zuen, iru txikiko botella bat, patiarrakin, anisekin. Jartzen ziren lau bos laun, eta gero galletazu bainilazko,
barkilokin, hola luze batzuk. Aitako platerkara bat, eta han egoten zen, ia iguardi alde arte. Tondo kontari. Ai, baina itxaspertue ordu nahi zuen. Ene taberna pekatu esan emakuma jutea. Ez da pinxaure. Berinkolako tabernek son, da oina ala dauke. Hola, bentana bat, soinu jotzen lekoa, errajeekin. Eta mutile sartzen ziren taberna, eta orduan gaseosa botileak egoten ziren, hola kanika bat eukitzen zuen goien. Ura esakau, eta libra hoitzen zen botilea. Da, hola, biru tanton botatzen zituen basoa, eta hau fulanan dako. Da, haik ura erraten zon, da, urrango berezi beste txantxo matu botatzen zituen, da, hau menganan dako. Da, arek erraten zon, da, kito. Haik intzen, emakuma taberna, bueno. Hemen nenduken, neskalaun bat, tabernan. Hemengo tabernan, eh? Tegeriarteko tabernan. Tegeriarteko tabernan. Ta horrez euzken tiok, gure bestekok, eta Gabiria gutezanen, beti izatezun, haber noiz gutezaten, ninun bizina izen zatzea, eta unguaitun balako baten, da, jai baten jodeu, durdun zion hemen ez, soinu jole bat. Da, fundamentu handik ez baino, hola gaztetxo batzu. Da, geho gure hori, eta geho besta bat. Da, zuen, baina txiko mas majo. Zer hori erten. Hala, atxalde pasan gendun lantzan, atxe ginen da, bieizak, pareja horrekin. Da, geho, ba, hortik horre atxe ginen, nos casamos. Urten behin urbira juta ginen, minatan pasauza behin, ba, bueno, ba, urte. Erromeria gau gitzen gendun. Erromeria gau kuadrilea gitzen gendun. Kuadrilea handia juta ginen. Apretaken. Apretaken. Da itxen ibiltzen ginen, beti galtzabarkak ginen. Da, jungen dekin, bau galtzabarkak ginen urbira. Baina apretaken. Zena ginen, amalago kontin, mengo, kadarriakok, egita soldauzka arte, soldauzka jute hansi arte, hemen juntatzen ginen jaiero. Hemen, euskita hori dara? Negu partean, hori nuda partean, ba, arromari ezan lekoa eta hori hitzen ginen bolteka. Eta zeitzen, kartetan? Kartetan, musen, lehena. Musen. Behin dau, behin da bakutze beha ekarrita, ardu busketean, da musenen, da, jo, ozera, entrenamentu gehitzen zen duzten, ba, santa edak esken juteko eta bai. Entrenatzen da, hor jarruten zuen. Azik, jute zen dieten, santa esken da? Urte baten, egin egin. Urte baten bakarrik egin ziren. Bai. Trenen brinkola egun goizien da, egun guztie, gureko goizia arte pasaren du. Txamboline, Txambolinea. Zer izatezan txambolinea? Txistu, esaten zako. Txistu eta tamorrakin. Tamorrakin. Hori lehen eskueraz, hori izatezan. Txambolinea. Eta zuek, dantza suelton? Bai, amorratu ginen. Ez gaituko beste egita. Dantza suelton, alpargata jantzita. Eh? Alpargata ginen. Ah, beharko. Santa Mainata jute ginen, alpargata ginen. Eta... izaten za pasta zuri bat, karea bezalako dana zuri bat, ura ematen gidiun, zuritxutan apartari, goitxu berakotan euria zita ura txokolatea behar.